Gabon honek, Erandioko umeentzat prestatuko doguz. Izan ere, 23an eta 24an honetzero etorriko jako Erandiora, auzo guztietara. Ikusi eizu olentzero zure auzoan. Berak aurrikusita dauka zu hor ikustea eta. Ganera, ikuskizunak prestatu doguz. Bai, zuretzat. Batez ere zuretzat. Paiazoak, antzerkiak, magoa, arratzaldeko sairetan. Erandio goikoan, Astrabuduan eta Altzagan tartekatuta. Eta, egia da, 75 pertsonantzako lekua bakarrik dagoela. Beraz, etor zaitez bakarrik nagusi batekin. Eta koloniak, Gabonetako koloniak Gabon berezia ere prestatu dugu. 5 urtetik 10 urte bitarteko umeentzat. Astrabuduan eta Altzagan. Edertu pasatuko duzu, Astrabuduan kirolari emoten eta Altzagan aktibitate soziokulturalak egiten. Eta musika gustoko bat duzu, guri asko gustatzen jaku eta bai musika eskolak eta bai bandak prestatu egin dauz kontzertuak. Bandaren kontzertuak honen bitartez bakarrik jakin izango dozuz. Eta bandak jotzen dau 20an, hau da, domeka honetan, eta 27an ere bai, 20an Altzagan eta 27an Astrabuduan. Gabon honek, neurriz beteta egon behar izango dira, baina ilusioa mantenduko dugu. Eskerrak guzti hau egiten lagundu gaituen hori. Eskerrak Erandioko elkartei ere bai. Musu handi bat eta ederto pasa Gabon honetan.